Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Irailako 26 dugu gaurko asteazkena. Astearen erdira ailegatu gara, asteburua gero eta gertuago daukagu eta horri buruz hitz egingo dugu etorriko den goinbidatuarekin. Eunate Fundazioko lehendakaria izango da hemen gurekin irailaren 29-erako larunbat honetarako antolatzen ari diren gorren egunaren inguruan aritzeko. Eta horren ondoren beste ekitaldi bat izango dugu mintzagai, Beltza Weekend jaialdia. Festival honen bigarren edizioa ospatuko da urrian Central Cafe antzokian, izan ere iraia osoan zehar kontzertuak ez, baina proiektuaren edo ekimenaren baitan prestatu egin diren beste ekintzak edo jarduerak burutu egin dira dagoeneko. Edo hobe esanda gauzatzen ari dira momentu hauetan. Esate baterako Kondestable jauregian erakusketa bat ikusgai dago, argazki erakusketa bat hemen gure programa honetan emititu izan duguna. Ikusi ez baldin baduzue, YouTuben ikusgai dago. Has gaitezen beraz saioarekin. Mila bosteundan larogei garren urtekoa da lehendabiziko efemeridea. Francis Drake esploratzaile britaniarrak planeta zirkumnabigatu zuen. Eta hogei garren mendera egingo dugu salto. 1970 urtean, Kopenhagen, Danimarkan, Kristania hiri librea fundatu zen eta 800 pertsonek osatutako komunitate independentea, hain zuzen ere. Arratsaldeon, goazen irailaren 26ko titularrekin. Beaumont sailburuak babesa eta solidaritatea erakutsi die SOS Nafarroako langileei. Langileen profesionaltasuna eta lan ona defendatu ditu, bere hitzetan, ospea kentzeko kanpaina egiten ari zaizkienen kontra. Barkos lehendakaria Nafarroarena pabiloian izan da instalazioa irekiko duten astean. Bizitan, arekin batera, kultura, kirola eta gazteriako kontseilaria den Ana Herrera eta baita Iruñeko alkatea Joseba Siron ere izan dira. Gaur Iruñean, NAK jaialdiaren baitan, basoan taldeak musika emanaldia eskainiko du euskeraz. Elikagaiak erosterakoan, hiri garestien zerrendan, Iruña 18. da. Pozo Blancon sexu abusua egin izana egotzita, 2016ko Sanferminetako erasotzaileak, La Manadako kideak, auzipetu dituzte. Gobernuak argazki eta mikrobideo lehiaketak antolatu ditu, erabilera bakarreko plastikoek eragindako edo sortutako kutsaduraz kontzientziatzeko. Lehen hezkuntzako 3. mailatik 6. mailara bitarteko neska mutilei eta DBH-ko 4. mailetako ikasleei zuzenduta dago ekimena. Gaurko egunkarietako azalak ezagutzeko unea, lehendabizi Diario de Navarra. Lerroburu nagusian, Villarejorekin egindako bileren inguruko bertsio aldaketek Delgado ministroa unkitzen dute. Azaleko argazkian Iruñeko Pio Amabi etorbidea ageri da. Azpian izenburu hau dago. Obrek Pio Amabiko trafikoa zailtzen dute. Diario de Navarratik, Diario de Noticiasera pasako gara. Lerroburu nagusi hau ipini dute. La Manadako laukide prozesatzen dituzte Kordoban abusua eta intimitatearen kontrako delitua gauzatu izana leporatuz.
Azaleko argazkian Delgado eta Marlaska ministroak elkarri agurtzen ikusi daitezke. Izenburuak urrengoa dio. Inguraketa Delgadori Marlaskari marikoi deitu zion horri. Gara egunkariaren txanda. Lerroburu nagusian, Bilbon labankada zeraildutako emakume gaztearen senarra atxilotu dute. Azaleko irudiak Manuel Valls politikari frantziarra erakusten du. Alboan titular hau ipini dute. Manuel Valls, Frantziako lehen ministrotik, alkategai espainolistara Bartzelonan. Komunikabide euskaldunak ikusiko ditugu orain. Azteko berri agunkaria. Lerroburu nagusiak urrengoa dio. Andre bat hil dute, zazpigarrena aurten. Bekaldean gainontzeko edukietan, iskin batean ezkerraldean urrengoa irakurri dezakegu. Asilo ukatua, beldurretik iesi eta beldurrak bera topatu. Horren ondoan eskuinean bi berri. Plataforma per Kataluniak eta ERZek adostu dute auzipetatutakoen kargu gabetzeari buruz bozkatzea. Horren azpian ugalketa lagundurako aukera emakume guztiek izatea proposatu dute Frantzian. Eta alboan hor Judi Dench aktorea ageri da, saria bide bati izenburua duen berria lagunduz. Bukatzeko iskin batean elkarrizketa bat. Hor Josu Martinez jainkoak ez dit barkatzen dokumentalearen egilea ageri da argazki txiki batetan eta bere esaldi bat ipini dute. Nolako imaginarioa nahi dugun eztabaidatzeko baliagarria izatea nahi dut. Bukatzeko Euskal Herria Irratiko webgunea ikusiko dugu. Goian ezkerrean animaliekiko tratu txarra egotzi dio gure lurrek Iruñeko udalari. Eskuinean, basoan ikuskizuna gaur garaikide programaren barruan. Beherago ezkerraldean, elikagaiak erosteko garaian Iruña 18. dago garestienen zerrendan. Eta amaitzeko eskuinean, larun batean zabalduko dute Navarra Arena. Ezagutu ezagun aste honetako agenda. Gaur eta igandera arte Nafarroako artxibategi nagusian La Gloriosa iraultzaren 125. urteurrena dela eta erakusketa bat ikusgai izango da, gai honen inguruan noski, sarrera librea da. Era berean, igandean, goizeko 10:00, 11:00 eta eguerdiko 12:00 Santa Maria Katedrala ezagutzeko bisita gidatu bat eskainiko da. Doakoa da, baina inskribatu beharra dago aldez aurretik. Gaur ere eta urriaren 7 arte Gazteluen Parantzan antzinako eta bigarren eskuko liburuaren 38. azoka eskainiko da, goizetan eta arratsaldetan. Gaur arratsaldeko 5:30 Yamaguchi parkean txirrindula martxa bat irtengo da Iruñeko zuhaitz zaharrak eta bitxiak ezagutzeko. Gaur arratsaldeko 8:00 Kondestable jauregian kontzertu bat euskeraz NAK jaialdiaren barne. Basoan musika taldeak eskainiko du eta sarrera librea da. Bukatzeko bihar arratsaldeko 7:00 Nafarroako museoan hitzaldi bat gazteleraz. Los mitos en el Museo del Prado. Doakoa. Garbi edo laino gutxikin egongo da. Hego ekialdeko aizea bizia ibiliko da, temperatura maksimoak nahikoa edo nabarmen igoko dira. Ostegun goizean lanbroa eta lainoa eguzkitsu egongo da arratsaldean, bero laino batzukin. Hego aizea ibiliko da orduak pasala, indarra galdu egingo du, eta aldakorren geratuko da. Temperatura minimoak nahiko igo eta maksimoak gutxi edo nahiko igoko dira.
egin dezagun aurrera Iruña herriko albisteekin. Hasteko Eguesibar. Ibarrean leister irekiko den saltoki berri batek 16 lanpostu bete behar ditu. Profil ezberdinak bilatzen dira. Xehetasun eta informazio guztia udalaren webgunean zintzilikatu da eta emailez kurrikulumak igorri daitezke desarrollolocal.tokigarapena@egues.es elbidera. Eguesibarren kirolaren astea martxan da. Gaur adibidez, arratsaldeko 5etan Gazteendako futbito txapelketa azkarra izango da eta arratsaldeko 6etan, ordu bat geroago, 2012. Urtetik aurrera jaiotako umeek irrisketan ikasteko aukera izango dute ikastaro batekin. Jarduera ezberdinak prestatu dira igandera arte. Egitarau osoa udalaren weborrian zintzilikatuta dago. Honetaz gain, larun bat honetan, Europako ondarearen jardunaldien baitan ibilaldi bat burutuko da Eguesiraino. Goizeko 10:30 Ibiriku Elizatik irtengo da eta eguerdiko ordu batak eta laurdenera arte iraungo edo luzatuko da. Txistor jate batekin akituko da, beraz plan bikaina larun batean. Ekintza gehiago Baiaran. Udazkena hasi eginda eta urtaro honetarako prestatu diren jarduerak ikusgai daude udalaren webgunean. Kultur eta kirol arloetako eskaintza zabal bat antolatu eginda eta kontsultatzera animatzen zaituztegu. Berri gehiago. Pasaden astelenean Gazteendako aurrekontu parte hartzaileen baitan edo barne aukeratutako proiektuak ezagutarazi egin ziren. Urriaren batetik 14era bitarte 12 eta 16 urteetako adin hoietako pertsonek bozkatu ahalko dute ekimen hoietako bat aukeratzeko. Eta Eguesibarretik Galarko zendera pasako gara. Galarko zendean ere udazkeneko ekintzak prest daude eta aurrekoan bezalaxe Eguesibarren. Bezalaxe programosoa udalaren webgunean ikusgai dago. Eta hortik Etxaurira. Udalak bekak eskaintzen ditu diru laguntzak 2017-2018 ikasturtean zehar euskara ikasten egon diren guzti hoientzat. Eskakizunak aurkezteko azken eguna ostiral hau izango da. Honetaz gain ikasturte honi dagokionez, musika eskolako matrikulazio tasak argitaratu egin dira. Udalaren weborrian zintzilikatu egin den dokumentu batetan dena kontsultatu daiteke. Ziklo ezberdinen arabera prezioak ezberdinak dira eta. Bukatzeko Iruñeko berriak. Iruñeko merkataritzak 40.000 poltsa berrerabilgarri oparituko dizkie bezeroei. Diseinuak irribarre bat du, tratu hurbila, atsegina eta profesionala irudikatu nahiean. Merkataritza txikizkaria bultzatzeko edo sustatzeko helburuarekin, kanpainak kirol, kultura eta beste hainbat arlo ezberdinetako erreferenteen babesa jaso egin du. Honela, alde azaldu da kanpaina edo ekimen honen alde, besteak beste Mikel Indurain txirrindularia, Adriana Erantzu aurtengo San Fermin kartelaren diseinatzailea edo sortzailea, edota Sagrario Aleman euskaltzaina. Euskaltzaindia edo hizkuntzaren arira, euskaltzaindia aipatuz, toponimiaren inguruko berri bat daukagu. Sadar eta Eladio Silvetik aleen arteko bideak Nafarroarena espazioaren ondoan kokatuta dagoena, Aiza Gerria izena berreskuratu egin du. Berreskuratu bere existentzia antzinakoa delako. 1364. Urtean aipamena egiten zitzaion Carlos Bigarrenak idatzitako udal artxibategiko dokumentu batetan. Oso interesgarria. Redin eta Cruzat jauregiko barnekaldea egokitzeko obrak esleitu egin dira bestalde. Lanek eraikina zentru komunitario sozial eta kultural batetan bihurtzea dute xede edo helburu eta 160 egunetan zehar burutuko dira. Proiektua plazara deritzon prozesu parte hartzailearen bidez garatu eginda. Gehiago, berri gehiago. San Fermin jaiak 45 obra edo liburu ezagun ezberdinen bitartez ezagutzeko aukera dago. Eleberri desberdinen hitz edo esaldietatik irakurleek beste inguruko mikroipuinak sortu dituzte
eta hiriko liburutegi publikoek bildu edo jasegin dituzte nanoipuin guzti hauek. 55 horietatik 7 euskeraz idatzi egin dira. Urrengo hilabetean argitaratuko dira guztiak. Eta bukatzeko, aste honetan, ostiralean, Mendillorrin, Rubikeko kuboaren inguruko tailerren edo lantegien azkenengo saioa eskainiko da. Arratsaldeko 6etatik 8etara luzatuko da, eta urrian ospatuko den Espainiako 15. Lehiaketaren baitan antolatu dira lantegi hauek. Txapelketa honi dagokionez, izen emateko epea irekita dago, izan ere aste honetan itxiko da. Hortaz, interesa duten guzti horiek bizkori bili.